Lantegi Batuakek Bizkaia osoan lan aukera egokituak sortzeko egiten du lan. Industria eta zerbitzu arloko esperientzia daukagu, eta sektore publiko zein pribatuko 1000 bezero baino gehiagorekin lan egiten dugu. 3000 pertsonatik gorak egiten dute lan, eta horietatik 93%k desgaitasunen bat dute. Hau Ane da, Lantegi Batuakeko kidea. Adimen desgaitasuna duela eta denbora luzean izan zituen lana aurkitzeko zailtasunak, baina Lantegi Batuakek prestakuntza bat eskaini zion eta egokitutako lanpostu bat lortzen lagundu zion. Horrela, bere edozein kide bezain gaitua dago bere egitekoak burutzeko. Hau da Aneren familia. Bizitza aldatu egin zaie. Bere lanari esker, autonomo eta independenteagoa da, eta bere gurasoak lanean hasi ahal izan dira berriz. Aneren lana oso onuragarria izan da berarentzat, baita bere senideentzat ere. Lantegi Batuakek Bizkaian egiten duen lanari esker, gure lurraldeak diru asko aurrezten du politika pasiboetan, hala nola, kontribuziozkoak ez diren pentsioak, DBE edota osasun gastuak. Gainera, Lantegi Batuakek Aneren antzeko egoeran dauden pertsonen prestakuntza bideratzen du, laneratzea errazagoa izateko. Orokorrean, Lantegi Batuak enpresak lurraldeko eskualdeen kohesio soziala bideratzen du. Horrela, gainera, diru-sarrera iturri bat sortzen da, eta horrek eragin positiboa dauka. Enpresa asko jarri dira harremanetan Lantegi Batuakekin. Hasieratik, konponbide egokituak eskaini zaizkie. Ikuspegi irekia duten pertsonek ondo egindako lanaren bermea nahi dute, baina badakite, gainera, Lantegi Batuakek eskaintzen dituen zerbitzuen kontratazioak balio erantsi bat duela, ekarpen soziala. Euskal Herriko Unibertsitatearekin eta Deustuko Unibertsitatearekin batera, kontabilitate soziala izeneko tresna bat landu da. Horri esker, lurraldearen ekarpena eurotan kuantifikatu daiteke. Merkatuko gizarte balio bat dago, hau da, kontabilitate tradizional gisa ezagutzen duguna. Soldatak, zergak, erosketak eta abar. Eta Lantegi Batuaken kasuan, 74 milioi euro inguru dira. Baina gizarte kontabilitateari esker, orain arte ekonomia tradizionalean ikusezinak ziren, pentsioetan, osasun gastuetan edo prestakuntza arloan aurreztea, eta gizartearen garapenean laguntzen duten balio batzuk neur daitezke. Horren guztiaren kalkulua da gizarte balio integratua. 207 milioi euro pasaden urtean, eta 1500 milioi azken 10 urteetan. Eta nola eragiten du gizarte balio integratu horrek gure inguruan? 100 milioi euro baino gehiago administrazio publikoetara itzuli ziren, bez eta beste zerga batzuen bidez. Adimen desgaitasuna duten pertsonen familiek 59 milioi euro aurreztu zuten zainketa ordu, mantenu eta mediku gastuetan. Are gehiago, ekonomia familiarrean diru-sarrerak handitu ziren. Administrazioek 57 milioi euro baino gehiago aurreztu zituzten, kontribuziozkoak ez diren pentsio, osasun zerbitzu, enplegu sustapen edota prestakuntzan. Eta Bizkaiko industria sareak 14 milioi eurotik gora jaso zituen Lantegi Batuaken erosketen eraginagatik, eta 105 baino gehiago lehiakortasuna hobetzearen ondorioz. Lantegi Batuakek 13 euroko ekarpena egiten dio gizarteari jasotako euro publiko bakoitzarengatik. Horrela, lurraldea kohesionatzen eta Bizkaiko enpresa eta gizarte sarea ehuntzen laguntzen du.